Zer gertatuko litzateke gaur, zalantza, ez bazenu ikusiko oztopo gisa, baizik eta ate gisa. Eseri edo etzan eroso, itxi begiak, alba duzu. Arnasa hartu sakon, eta askatu mantxo. Berriro, arnasa hartu, eta askatu. Utzi arnasa bere erritmo naturalean kokatzen. Zure gorputzak badaki nola hartu arnasa. Ez duzu kontrolatu behar. Agian, orain, burua beteta dago. Pentsamenduak bata bestearen atzetik. Galderak, beldurrak, zalantzak. Ez saiatu isilarazten. Imaginatu zalantza hori laino bat dela. Lainoa ez da zerua. Lainoa pasatzen da. Arnasa hartu lainoaren erdian. Eta galdetu zeure baitan oso leunki. Zertaz babestu nahi nau beldur honek? Batzuetan, beldurra zaindari bata, ez etxaia. Errepikatu barruan. Nire beldurra ez da nire egia. Nire nahasmena ez da nire nortasuna. Utzi hitz hauek leunki barruraino jaisten. Zure izateraino. Orain, eraman zure arreta bularraren erdigunera. Irudikatu, han badagoela argi leun bat. Ez distiratxo, ez ikusgarri, baina egonkorra. Argi horrek ez du oihukatzen, ez du presarik, ez du konparatzen. Badaki. Arnasa hartzean, argia apur bat zabaltzen da. Arnasa askatzean, sakondu egiten da. Hori da, zure barneko jakinduria, zure egia. Galdetu barruan. Orain, zein da nire egia? Ez bilatu erantzuna buruan. Utzi gorputzak erantzuten. Lasaitasun zantzu bat. Arintasun ñabardura bat. Bai, isil bat. Zure egia ez da zaratatxua. Lasaitasunean entzuten da. Orain, hitz hauek errepikatu barruan. Mantxo, kontzienteki. Nire barruan, badago jakinduri argi bat.
zarata egon arren, nire egia entzun dezaket. Beldurrak ez nau gidatzen, maitasuna gidatzen hau. Adorea da nire izaeraren parte bat. Badakit, behar dudana badudala barruan. Utzi esaldi hauek gorputzean finkatzen. Ez bakarrik buruan, gorputzean. Sentitu zure jarreran, arnasean, barneko espazioan. Ni egia naiz. Ni ausardia naiz. Ni maitasuna naiz. Irudikatu orain zure aurrean dagoela zure bertsio lasai eta sendoena. Ez perfektua, ez idealizatua, baina zentratuena. Zuri begira dago, eta irribare txiki batekin esaten dizu. Badakizu. Barruan, badakizu. Hurbildu, besarkatu zure bertsioa eta fusionatuarekin. Sentituaren arnasa zurea dela. Haren lasaitasuna zurea dela. Haren ausardia zurea dela. Zure egia ez da sortu behar duzun zerbait. Gogoratu behar duzuna da. Jarri eskuak bularrean. Hau izango da zure keinu isila. Zalantza datorrenean, nahasmena pizten denean. Eskua bularrean, arnasa sakon eta esaldi hau. Nire egia maitasunean eta adorean errotuta dago. Berriro, nire egia maitasunean eta adorean errotuta dago. Utzi esaldi hau zure barruan grabatzen. Arnasa hartu sakon azken aldiz. Eta eskatu. Mugitu poliki eskuak, oinak, lepoa, burua, gorputza. Eta prest zaudenean, ireki begiak. Gogoratu, zalantza ez da zure etxaia, atea da. Eta zure egia, isiltasunean, xuxurlatzen duen ahots lasaia da. Eta orain galdetzen dizut. Zer esaten dizu gaur bihotzak, zarata guztien azpian? Meditazio honek egia eskaini badizu, jarri ezazu komentarioetan egia hitza. Datorren astelehen arte. Eskerrik asko.